Kaixo lagunok, gaurkoan txiloen atxinazira etorri gara. Bertan, hainitzongi pasatu zituzten lehen urteetan olimpiadak jokatzen. Hortaz, ez galdu aurtengo txiloe saioa. Opa kaixo, Grezian ere ikusten duzue mendialdean ikusi mendizalea kanta genezakela. Ikusi mendizalea. Opa, bakatu, itxo, roiu. Horretxuko gaztetxin hunda, itxo, ixe, amene mareatan abile batatik besta, eta... Horretxuko gaztetxia, bai. Ipagarri plaza hortxe bertan duzu, eta horko malda eta eskaiera jitxita bertan duzu. Ona, ixe, roiu, itxo, ixe, zain du, bega, opa, bai. Hainitzongi pasa. Kalean ere aurki genezake hainbat emakume eta uzten badiazue, horietako batekin mintzatuko nahiz orain. Greziako abentura honetan ikus genezake Sarkia kalean nola hainitz pintada eta mural daudela. Eta ikusten baduzue orain Sarkiako kale garrantzitsuenetariko batean gaude, guazen, orain trafikoa itxaron, momentu bat, eta bai guazen orain, eta ikusten duzuenez, txiloe ere leku guztietara iristen da, eta momentu honetan Xolomo kalean aurkitzen gara. Eta alde gemalde bendik, ez du bakaitzona! Lagun maiteok, hementxe gure bost izarreko hotel honetan aurkitzen gara. Ikus genezake, goiz-goizetikan eguzkia ateratzen den une berberetik nola munduko lanbiderik zaharrena nola erabiltzen duten emakumeek. Hor, adibide garbia dugu, hor menberan nola lan egiten duten. Aber, aukera dugun, lehen ikusi dugun bitrateanteak, orain gelditzeko. Haupa, barkatu! Meta izobrika! Paristo! Indebizta? Kaba! Omnia! Omnia! Ah, ok! What's it? Paristo! Bueno, baziru dien, ez zaudela tratuan. Ordua eskatu die, eta hori izan da guztia. Gu bezalaxe, beste bi txiloetar ziren, Grezia aldea. Ahí está pasando el tiempo, la puerta de Alcalá. Hiriburuko leku turistikoenetariko batean aurkitzen gara. Eta, ikusten duzuenez, marmoles ipinagietak ere, hainbat eta hainbat lan egin zuen hemen. Begira, hor, aurki genezake bertako pertsonai mitologikoenetariko bat. Guazenea nor den bera. Eixo, egunon, zurekin mintzan naiteke? Bai, isai. Opa, nola duzu izena? Ni Dionisio naiz. Dionisio pertsonai mitikoa izan zen bere garaian, eta oraindik ere izanen zara, ez? Aldana egiten dugu hemen bai. Aldana egiten duzue hortaz. Eta zergatik aurkitzen zara hemen beran eta ez orguran Akropolis inguru horretan? Pixka bat nazkatuta, ja. Hainbeste jende, hainbeste argazki, hainbeste parranda zale, eta leno Angola bizikin joan, puta madre, guakarri gure festa, gure parranda, txortan. Egia da ez, azkenean turismoak zueri ere mugatu egin zaituzte zuen bizio eta horrelakoek uko egitera, ez? Kalte, bai, kalte. Kalte, orain orduan, izkutuan eta ibil behar duzue, ez? Ikusten duzu, bai. Ikusten duzue kontrol polizialak munduko edozein txokoetan aurki daitezkela. Horrek, beti ere, ez da jan eta edana egitea, kirola egitea, garrantzitsua baita, gure osasunarentzat.
lehen joku olimpiagak jokatu ziren, estadio berberean gaude. Argisa bera ere, txiki uzten duen estadioan ere. Begira, hor baten badatorki ukorrikan, aizu, barkatu. Nondik zatoz, zer egiten ari zara? Balatoitik nator korrikan. Persen aurkako gerra irabazi dugu. Irabazi dugu gerra. Zoriona, bai. Ongi altzaude. Aizu, mutiko. Moztu. Txiloekoek ere, gure bidaia. Autogestionatzeko, hainbat ekintza burutzen ditugu kalean. Horrela, xox batzuk ateratzeko. Ixo? 180. Bidai luzea egiten ari gara, Atenaztik Tesalonikara. Eta garrantzitsua izaten da beti ere, autoan zoazela, kafeon bat hartu, edota freskakarbien bat ere hartzea. Beti esan digute, bizitza, lasterketa bat dela. Eta horregatik, beti ere, eroena, iristen da aurrena. Patan? Aurkitzen garen, zonalde honetan, Greziak, ardilatxa, ere, mendietan bagena ibiltzen da. Eta nola ez, hauek ere, kaka, biribila egiten dute. Baina, hauek, papela erabiltzen dute, Greziako, leku, ikusgarrienetariko bat, bisitatzen ari gara. Eta, hau, ezin izateko, inolaz ere, galdu. Hor, ikus ditakezue, hainbat monasteri, han beste hainbat monasteri. Eta hau dena, argi jasotzaile, eraikia, dana, mudantzaz, Goenatxoren laguntzarekin. Hortxe ikusten dugu, mudantzaz Goenatxo bere lanak egiten. Bitzen garen, zonalde honetan, oso ohikoak dira, Niki Tesaloniki txoriak. Eta ea, beraien reklamoa eginez, baten bat inguratzen zaigun. Ara, begira, badirudi batzuk badatuzela. Nahiko belearen antzeko soinua dute, baina... Ai, ama! Oso betuak dira. Moztu! Esan digute, monasteri honetan, euskal abade bat aurkitzen duela. Ea sortea dugun eta berarekin topo egiten dugun. Antza denez, honek itxura guztia du, euskeraz errezua egiten ari bai da. Opa, Kaixo, euskalduna ez? Euskalduna bai? Euskalduna, izena nola duzu? Nik Jose Mari. Oh, Jose Mari! Hori handi bat da, zurekin topo egitea, bertan. Tarukoak zarete? Gu, etepetik gatoz txiloe programatik, eta Greziaren inguruan ari gara bidaia egiten, eta gaurkoan monasteri hauetara etorri gara. Oso, ez zaituzet ezagutzen, baina ongi etorriak gure monasterira. Eta noiztik daramizu olako monasteri honetan? Urte batzuk hasi nintzen barruko atorri zitzanean, jangoikoak deitu zidanean, nintzen Arantzazura, eta Arantzazun urte bete nijoanean, esan zidaten Erasmus egiteko aukera nuela, eta Grezia aukeratu nuen, eta hemen txinago. Begira ikasleek bakarrik ez, abadeek ere badute beraien Erasmusa, eta gure Jose Marik Grezia aukeratu zuen, eta dirudienez, itzara bat ere arrepentitu, ez?
Bueno, batzutan bai, eskailerak igo behar ditudanean, igotzeko nahiko alperra naizelako, baina bestela, ondo. Bueno, eta biztaldetik, Arantzazuk ez du inungo... Inbidiarik. Inbidiarik, ez? Ez, hemen hobeto egia esan. Benetan, bai. Eta zemuz moldatzen zara txoriekin. Como dijo Dios, esas mujeres que llevan pantalones ¡Marimachos! ¡Ilumínanos el camino! ¡Vamos, papá! ¡Eres el Mesías! ¡Salta, salta! ¡Eres el Mesías! ¡Te seguiremos, el Mesías! ¡Sigamos al Mesías! ¡Sigamos al Mesías! ¡Ernikako piperra! ¡Sigamos al Mesías! ¡Bisera betea! ¡Taquillo! ¡Biseras betea! Teatro peion aurkitzen gara. Hemen, herriko peioak etortzen ziren, beraien antzerkiak antzestera. Eta esan genezake lehen monologu eta lehen kale antzerkiak bertan sortu zirela. Arriorriga. Porque yo nací feo. Ya, cuando nací ya era feo. Imagínate qué feo era que me metieron en una licuadora con las uñas pintadas. Mi madre, en vez de darme el pecho, me daba la espalda. ¡Que no se oye! ¡Que no se oye! Zamortu, eguzkitsuan, orakulua, eskutatzen da. Eta berak, esango digu, zein koloretakoa den, zuaiz marduletan aurkitzen den, 5 koloretako txori gardena. Baita. Orakulo handia altzarazu? Bueno, bai, banaiz, sustituzio bat egiten ari naiz, izan ere orakuloa gaixotu egin zan, biestetarako nago, baina, bai, hemen nago, behar duzuenerako. Bueno, hemen ere Grezian erea badute. Orduan, zure predikzioren bat, Beno, bai. Etorkizuna jakin nahiko genuke, zure... Beno, kartak erabiltzen ditut nik horretarako, Botako alditut. Aurrera. Bueno. Grabatzea bai? Beno, ongi etorri nire despatxura. Hemen aterako dizkizut kartak. Ondo da? Ederki ba. Musean badakizu? Bai. Beno, hauek dira zure kartak orduan. Berita maika, eta esku naiz. Txiloetarrok, iritsi gara, bidai honen, amaierara. Greziari, agur esan, eta etxera goaz. Ea non ikusten garen urrena. Ongi izan,